Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala, ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula, jainko guzti faltsua eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz, jauna, penitentzi garaian, eman zure zerbitzarioi, zu bihotz zabalez zerbitzeko borondatea. Presta gaitezen horrela, pazko misterioa bizitzera, zure salvazioa aldarrikatuz. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure egin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, amen. Mikeas profetaren liburutik. Nik Jerusalen nere jaunaren esperoan, nik Jerusalen nere jaunaren esperoan nago. Berak nere jaunkoak salbatuko nau. Ez poztu nere zori gaitzaz, edo nere etxaiaz, bai, erori naiz, baino berriz ere jeiki naiz. Ilunpetan bizi naiz, baino jauna da nere argia. Jaunaren kontra pekatu bai dut, nik bere haserrea baretu behar dut. Berak bere eskutan ni hartu arte eta nire eskubidean berriz ere ezarri arte. Berak argira eramango nau eta nik bere justizia ikusiko dut. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lor guztiak, egin alaitzu haren naia. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Judutarren festa bat zela eta Jesus Jerusalenera igo zen. Eta han, ardien atetik gertu badago Betzeba izeneko piztina bat. 5 zutabe ditu eta han jende gaixo piloa zegoen. Itsuak, errenak eta ezinduak. Han bazegoan 38 urtez gaixorik zegoen gizaseme bat. Jesusek etzanda ikusita eta jakinik berak horren beste denbora zeramala esan zion. Nahi aldezu sendatzea. Gaixoak erantzun zion. Jauna, ez dut inor ni igerilekuan sartu arazteko. Eta ura gainera ezingo dut inor nerekin eraman bertara. Jesusek erantzun zion. Jeiki zaitez, hartu zure eskugoea eta zoaz. Une hartan gizasemea sendatu zen, bere eskue hartu eta alde egin zuen. Egunura larunbata zan. Judutarrek gizon horri esan zioten, baino larunbata da. Eta ezin duzu zure eskugoea eraman. Berak erantzun zien, sendatu nauenak esan dit, hartu zure eskugoea eta zoaz. Haiek galdetu zioten, eta gizaseme horrek. Eta zein da gizaseme hura? Hartu zure eskugoea eta zoaz esan dizuna.
Baina ordurako oraindik ez zan bere garaia aiatu eta Jesus urruti zegoen eta inguruan jende asko zebilen. Beranduago Jesusek tenpluan aurkitu zuen eta esan zion: "Ona zuia sendatua, ez pekatu gehiagorik egin, zerbait okerragoa gerta ez dakizun." Giza semea joan zen judutarrengana, hots egitera Jesusek sendatu zuela. Eta Jesusen kontra zeuden haiek ordea, gauza hauek larun batez egiten zituelako. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Garizumako 4. astean gaude, eta Garizumaren esan genezake azken txanpan sarturik, bigarren partean esateko modun. Hain zuzen ere, Jesusek gaurko evangelioan berriz ere bere errukia erakusten digu, bere inguruan lasai egon gaitezkela. Naiz eta pekatari izan, naiz eta dena ongi ez egin, naiz eta bestelako, esan genezake, ezinak eta minak eta euki, berarengan konfiantza euki dezakegula demostratzen digu behin eta berriz. Gaurko eszena hortan ikusten dugu gizon ezindu bat, paralitikoa, ezin muituz, 38 urtez, zer gauza izango zen, garai hartan gainera ez zeuden, gaur egunko baliabideak eta oso egoera txarrean bizitu zen gizon hura, izugarrizko sufrimenduarekin. Horregatik, Jesusek halako miraria egitea berarentzako gauza izugarri izango zen. Baina, ohartzen gera, ze bihotz gogorrak ziren zenbait pertsona garai hartan ere, gure garaian ere gerta daiteken bezala. Poztu beharrean, giza seme hura berriz ere ongi zegoalako, haren sufrimendu ikaragarri hura bukatu zelako, haserretu ziren Jesusek larun batez egin zuelako. Hor, legalismo hori hartu dezakegu kontuan ez ulertzea, legea beti bere helburuarekin nolabait ulertu behar degula, zertarako dagoen norma eta ez norma hutsa bere helburutik aparte. Ezinbestekoa dugu hori. Eta honekin bukatuko dut, esate baterako zuzenbide kanonikoan, gure kodigoan, azkeneko kanonak dio, legerik nagusiena, printzipalena, lehenengoa dela arimen salvazioa. Hoixe da Jesusek erakutsi ziguna. Berak ez zuen esaten larun bata kunplitu behar etzenik, baino urartarazi nahi zien eta urartarazi nahi zigun larun bata nola ulertu behar dugun, ez modu absolutu baten, ez modu nolabait ere irrazional baten, baizik eta beti zertarako jarria den ulertuz. Jauna, zure eskutik hartutako oparigai hauek eskaintzen dizkizugu. Zuk egindakoa nolabait ere adierazten baidigute, haiek izan daitezela guretzako hilezkortasuna emango diguten erremedio. Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zurekin eta zure espirituarekin gora bihotzak, jaunagan dauzkagu eskerrak, jangoiko gure jaunari. Egoki da
eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu jainko ahal guztiun beti ereko horri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Berak maitasun harrigarriak eraginik gurutzera jaso zutenean, bere burua gure alde eskaini bai zuen, eta beret saiets irekitik odola eta ura isuri zituen, handik sor zitezen Elizaren sakramentuak, eta gizon emakume guztiek salbatzailearen bihotz irekira bildurik pozik edan zezaten salbamenaren iturritik. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin batean, goresten zaitugu beti eta beti abesten dizugula. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna. Zerururrak beterik dauzka zure dizdirak. Osana zeru goienetan. Bedinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritu eixuriz Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza eramazu maitasun osora. Frantzisko gure ita santuarekin, gurtzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, bereziki gaurkoan Maria Jose, gogoan izango dugu. Apostolu santuekin eta zure adiskide izan diren santuekin haiekin batean gore zaitzagun Jesukristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean ospeta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildurgabe esan dezagun gure ita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emai guzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emai guzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai gaudela, zure dezurregetza, zureako espeta indarra, orain eta beti Jesukristo gure jauna zuk esana da apostoluei, pakea guzten dizuet nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea.
Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zure etxean sartzeko, baina esan zezuz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Zure ontasunean jauna, garbitu gure espiritua eta zure sakramentuek berritu gaitzatela. Egizu gure gorputz eta arimak zugan beti laguntza arki dezaten. Betirako, bizirako aiatu gaitezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, hemen jauna zuekin eta zure espirituarekin, bedinka zaitzatela jainko guzialdunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari.